Bueno, hemen jugu Pedro Salaburu eta Mari Carmen Oskariz. Biek bastandarrak, baina San Franciscoan bizi izatenak. Zu noiz joan zinen Ameriketara? 1974 nintzen. Eta nola konbentzitu zizun, Pedro? Bueno, esposatu eginen aitzinean. Eta gero utzi zatenan paperak egiteko, ez nuen paperik. Eta horren berat horrek esposatu eta bi hasten buruen edo hiru hasten buruen gantzera Ameriketara. Neri paperak egitera. Eta gero egon nintzen Ana Mari Marinek errantzetan arpatiko zetela norbait ere etortzeko, gateko agat. Eta orduan arpatu zetan Joaquin Mitxetorena eta bera Andrea, torrekin elkarrekin. Eta zu, Pedro, zein zenun konbentzitzeko? Lehen labiziko nobia izateko nola? Zu Amerikatik nobia nola intzenun bastanen? Nik, pues, ganitzen, hau gure auzoko, bueno, gure lagun baten alaba da, harakan itxanen itxera, eta kursit, ez egit, pixket, zangoan mukitu, pixket, solasean hasi, laun egin ginen, eta nik genuen gatela, nintzen, eren nahi esposat, nintzen iten alere, nintzen amerikanoan, eta ganitzen Ameriketara, baina arranen esperatuko niola, berak itemazatan eri. Eta promantitu zuen baietz, esperatuko zuela. 3 urtez egon nintzen xintxo demonio, eta esperatu eta hartatu nuen soltera honik, eta Zure esperunta idazten zenion karta edo zerbait? Bai, horrek pixkat hola bakantxago bezala. Karteroa etortzen zen puskekin eta erteneo baizu kartek eta no, eta joder, gure tristezi izaten zen egun hartan. Eta gero lau egut egiten zuten, bertze lau egun buruen, eta baizu kartek eta ez dut eta, bueno, orda egiten ja gero orai uzten daute. Eta zu txintxo. Ja, gero pentsatzen nuen biramunean gero, igual kartak aldizinde, edo baizu dut itenen esperantza tortzen zizaiten berriz, eta gero karta partitzelia guri tortzen zen, etzen kartera, zen edu zena jatekoen pastera. Zen kuriosoa zen, aldetzen dara jagite. Tortzen zelaik, gaur bade kartai eta gure gozoa izaten zen, netako. Ja, lehizak jazen, no. Hemen lehitzen. Gure gaten zelaik, amarra aldiz lehitzen nela karture. Eta emaztek zuri gutxi, baina zuk berari dazten zenion? Nik itu nuen bai, baina luzexago. Gure zen netako. Nigeri iten zelaik amarra bat egunez kontentzen. Eta etorri, ezkondu, eta Pedrokin Ameriketara ze bizimodua gustatu zaizu, han bizitu duzuna aldaketa? Lehenizien arrongo horra zen, ez nakien idiomak, eta gero ez nuen laguna hondik ere, eta gero hasi nintzen gaten zaten zaunenetara, Eskolduna frankoa zen, argiada horiek eta errantzukoak eta hola, baino arren zaila zen. Eta gero bi handi torri nintzen otsailean, eta otsailean 10ean, eta gero ondoko urtean, otsailean 11ean sortu zen idoia. Eta gero medikure gateko eta behar nuen norbaitaren erekin inglesa ez nakien deus ere. Zen arrontzaila. Eta gero urte baten buruen, ospitalean nintzen aurrezperuan, nimeleko minekin, oitzen nintzen hau nire familiez, eta nik errez, eta hola. Baina, bazenun Pedro ondun eta horrek laguntzen zuen, ez? Gizon guapu izan entzen Pedro, inondikan ere. Nola, bai edo bai. Eta zu, Pedro, hartzai bezala ongi, baina erranduzu, baratzetan hor bai diru intzenula eta bizila. Hartzai baino 4 urte eta atrabitzen handi. Eta gustora, ez zenuke aldatuko bizila? Berriro joango zinake? Bidu hartatutu urte horra, Ameriketan, hartzai, orai ere ez da gaizki baina, orai jendia kanbietu da Asian honitz eta ez dira berza, Amerikana jondu nazen. Eta seme-alaba bat idoia duzu eta... Ez da, Xabier. Bilek euskal izena gainera. Euskal izenak bilek.
Bai. Gure oite zenbat urte, zementerio batean, San Franciscoko zementerio batean lanean. Bera. Soltero, gurekin bizi da. Eta gustora. Bai. Bueno, eta orain egun batzuk gustura hemen, baina bueltatzeko gogoz ere, ez? Zuen bizia handa. Da beti besta, janan, horralgan, unetorri, eta behar da pausetu han, badu beretxeak, geren kotxeak, geren... Osea, que emazten kartak abudo bihartziren, baina hemen egotia ja pausatu morda gixiko. Esperoan zaudelaik... Luze iten dire gonek. Luze xabiten zen, bai. Bueno, pues mila esker bizitangatik. Iten zuen. Mila esker bizitangatik, eta ongi segi, eta nahi duzulikan hemen gara. Zuen argazkin eta esperun, bale? Ez batu Facebookian.